Naiz irratian, bigarren kafea. Eskuak gora. Zueke bai, Atzak zabaldu. Eskuaren aurrak kanpora begira. Eta astindu. Jaz eskuak! Gaur jazaren eguna ospatuko dugu bigarren kafean. Barkatu, baina 2011 urtetik jazaren nazioarteko eguna apirilaren 30 da. Hori da, eta asteazionetan musika izaten dugu protagonista, baina gaur apirilak 7 da. Giripirik zizpidi. Baina gaur ospatu nahi dut. Bueno, bole. Efemerideak ikusi dituzue? Gaurko egunez gertatutako guztiak jazarekin zerikusia dauka. Eta ni jazalean naizenez, gaur bigarren kafearen jaz eguna da. Bueno, gukinak ez dugu horren kontra ez erresango. Gure, ni jazalean naiz bintzatu uste tinak ire bai. Ados. Come on, folks, everybody sing. Now when the saints go marching in. Now when the saints go marching in. Yes, I want to be. Hasi, ospatu beharko dugu jazaren bigarren kafea eguna. Gaurko egunez zer, Goiuri? Gaurko egunez jaio zen Billie Holiday. Lady Day ez izan ezaguna jaz abeslari estatubatuarra izan zen. Sarah Vaughan eta Ella Fitzgeraldekin batera, estilo musikal honetako ahotsik garrantzitsuenetarikoa da. Frank Sinatrak esan zuen bere musikan eragin handiena izan zuen abeslaria zela eta zalantzarik gabe estatu batuetako ahotsik garrantzitsuena zuela. Billie Holidayrena baino Billie Holidayren balio artistikoa bere interpretatzeko gaitasunean ere eta suimean, menderatzean datza. Bai, berea da Strange Fruit abestia, Time aldizkariaren esanetan 20. mendeko abesti honena. Southern trees bear a strange fruit, blood on the leaves and blood at the root. Billie Holidayk God Bless the Child abestia idatzi zuen 1939an. Hau ere, 20. mendeko abesti honenen zerrenetan agertzen da. 3 aldiz grabatu zuen abestia Billie Holidayk berak. Baina gerora jazz munduko musikari askok egin dituzte beraien bertsioak. Adibidez, Freddie Hubbard trompeta jotzaileak. Eta Freddie Hubbard gaurko egunez jaio zen, Indianan, 1960ko hamarkadaren hasieratik bebop, hardpop eta post-bop estiloak jo zituen. Bere tonu bereziak jazz modernoaren eta beboparen ikuspegi berriak sortzen lagundu zuen. Eta jazz aipatzen ari bagara, Miles Davis aipatu behar dugu. Gaurko egunez argitaratu zuen, 1970an, A Tribute to Jack Johnson. Jack Johnson boxeolari famatuari buruzko dokumental bat egin zuten, eta musika jartzeko eskatu zioten Davisi. A Tribute to Jack Johnson, Miles Davis trompeta jotzailearen disko kitzikagarri, konplexu eta liuragarrienetako bat da. Honi buruz adostasunik ez badago ere, bere ibilbideetako esanguratsuenetakoa da. Ze izan ere berdintasunaren aldeko borroka eta beltza izateagatik sentitzen zuen harrotasuna adierazten du bertan. Baina hau oso USA-ari zaigu geratzen eta Ameriketako estatu batuen mugetatik kanpore jazz doinuak entzun daitezke. Bota efemeride bat nora joan nahi duzu. Beste urte betetze bat ospatu behar dugu. Gaurko egunez jaio zen Mongo Santa Maria Habanan perkusionista eta orkestra zuzendari kubatarra izan zen, eta jazz latinoaren adierazgarri nagusietako bat. Sofrito.
oso ondo, atera gara Amerikako estatuetatik, baina gaurko efemeriden nagusia askoz gertuago daukagu. Bai, hoi da, gaurko egunez jaio zen Sylvain Luc 1975 Baionan jaiotako jazz gitarra jotzailea. Egungo Euskal Herriko jazz musikaririk garrantzitsuena dela diote askok. 15 urterekin Blue Quartet taldea sortu zuen eta berarekin 1982an Donostiako jasaldian sari bat erdietsi zuen. 2000 urtean Trio Sud hirukotea sortu zuen eta horrekin talde honenari dagokion Victor Dujaz saria lortu zuen 2003 urtean. Eta bai, hemen guri jazz asko gustatzen zaigu, baina gaurko elkarrizketa akustikoan jazzetik aldenduko gara pixka bat. Emon taldea dator, beraien azken lana orkestera. Guk prestatu ditugu dagoeneko mikroak aurkitu zaitu eta bestia zuzenean entzuteko eta musika gehiago deskubritzeko Doinuetatik Haratago podcasta ere entzungo dugu. Hoxe beha, Doinuetatik Haratago podcastean badakizue musikariak ez direna gonbidatzen ditugula, beraien abesti kutxunenei buruz galdetzeko, eta gaurkoan Zigorretxe burua Donostiako zinegotzia gonbidatu dugu. Eta Maia Beitia dator gaur gurera. Gaurko gaia ziberlebiatan izango da. Joan den astean aplikazioak adiktiboak izateko programatuta daudela ikusi genuen, eta gaurkoan alternatibak aurkeztuko dizkigu. Maiak beti izaten du asko kontatzeko, beraz, izaten du eta gainera esan digu asko dakarrela kontatzeko. Gaitezen apirilak 7 ditu gaur, eta asteazkena da ongietorri bigarren kafera. Zuekin, edo zein egunetan oparituko digu gitarra kaja bat behintzat kaletik da bilenean olako musika zale eta musikari itxure egiteko edo radioka bat gari batean bezala musika entzuten joateko edo kasko batzuk Bluetooth handietakoak behintzat ikusadin unero musika entzuten ari dela. Iñaki Lasaetura, Arratsaldeon! Kasua bere burandia bakat, así que está aquí, Arratsaldeon! Bardon kasko txikiak oparituko izkizu. Vale. Eta burua kia darigula dabilkigu egun osoan zehar, ze Goiuriko izan esan du, eta emonen musika estiloa nun mugatuko genuke, eta iruro gabiltza hemen ezin asmatuta, baina tira, euri galdetu beharko diogu. Zu galdetuko diozu, Goiuri? Ez, hemen gertatzen dena da, ez zaigula gustatzen etiketa jartzea, eta jendea kutsatxoetan sartzea. Horon bakean utziko ditugu. Goiuri zeizarani, Arratsaldeon! Arratsaldeon! Eta gaur aipatu digu asko daukala kontatzeko eta horrexegatik azkar-azkara jurtuko dugu eta biatuko gara maite duten tartera. Maia Beitia, Arratsaldeon. Arratsaldeon. Ondo? Ederto. Zu ondo tagu? Be bai, espero. Momentos bentzat, gero estai. Entzuleek izan digute, atunlatan bazenute bezala entzuten dagoen entzuleek, bideo entzuleek, alegia, streaming bitartez jarraitzen gintuzuenok, entzuten zenuten arraro xamar. Eta azalpen guztiak emango dizkizuegu, ze letxe, gustatzen dugu gauzak behar diren bezala kontatzea. Irrati guinen bitartez, edo naiz irratiaren irrati entzuteko sistema digitalen bitartez entzuten gaituzuenok, bide bat izaten duzue. Hor normalean arazo gutxiago izaten ditugu. Soinua, Maiaren bitartez, iristen da, internet zerbitzariari esker eta alako plataforma xelebre xamar baten bitartez, naizen estudio zentraletara eta handiken Euskal Herrira. Baina, bideo deiez ikusten gaituzuenok, edo streamingez ikusten gaituzuenok, prozesua zertxo bait komplikatu duzue. Eta batzutan zer gertatzen da, esaten diguzuela, hemen dena bi aldiz entzuten da. Eta hortarako egin behar duguna da, sonidoari ekoa kentzeko sistema bat aplikatu, eta hor sortzen da alako, soinuaren kompresio gogor bat entzuten da, oihartzunik gabe, baina dena
horren pixkat konprimituago. Baina, aldiz, inor ez daukagunean, bideoiaren bestaldean, esaterako Bainoa Marzol, Bartzelonatik, Astelenetan ez daukagunean, soinua ondo bidera ezakegu, eta hobeto entzuten duzue. Eta uste dut hori zela gertatzen zena, eta orain ondo entzuten duzuela esango genuke, edo dagoeneko esan diguzue. Ba, hoxe, azalpena eman da, badakigulako gainera friki xamarrak zaretela hemen, denak erdi Twitcher eta erdi streamer, eta, bueno, ba, akaso esplek ere izango dituzu horrelako arazoak, ba, guk ere izaten ditugu. Elmuga ikusten dut baina ez dizute. Eta gaurko saioa abiatzeko joan den astean gurean izan genuen Markel Gajate eta bere lehen single eta bere lehenen kantua, Elmuga, aztertu genuen arekin, gainera hortxe izango duzu gure asteazkeneko, joan den asteazkeneko saioak errezpana ez dago Juri eta Iñaki, asteazken izan zen, hortxe izango duzue, arka ipatu zigun, zerk eraman duen musika egitera, zergatik Elmuga, letraren sarraskitsua ere eta egin genion, beraz, hor duzu epaina. Akustikoan entzun zenuten eta kaso nahiko duzu entzun bere Rafa Ruedarekin batera ekoizutako kantu hau. Kaleko argin beharra denari ikusteko, atzen utzitako japurren bideak ere, ez du galdutako ilusio aurkitzen lagunduko. Eta maite dut, entartean murgildu beharko dugu, Markel Gajatearen Elmuga kantu honekin, zein hasiko da? Ni ez mesedez, oraindik pentsatzen ari naiz. Asistu klasei. Nik bi dauzkat. Wow, bale, ba, zuk biti baitu zuta nik batez? Ez. Ez balio? Ez du balio. Por Dios. Ba, hasi batekin, venga. O biak batera ingo dituzu. Ez que biak ezin ditut elkartu. Batekin, ronda jarraitzen dugu eta ronda izten dugu berriro zurekin. Bale. Venga, bixi, gero maiak esatigula, denbora ez zigula uzten. Bale, bixi. Ni gaur paseotxoa tematen nahi nintzala nere kuadriako lagun batekin, bagindoa zen bere txakurrarekin, dara txakur txiki bat. Eta amonatxo maitagarri bat topatu dugu bidean. Oi, ama. 85 urte edo lako xoxe izango zituen. Eta amonari aurpegia, bueno, ez dakizu ze irrifarra jarri zeion txakurtxoa ikusi dunen, guekin zatorren txakurtxoa. Eta orduan makurtu da kostata, ze 85 urte ikusi zituen, eta makurtu da pixkat kostata txakurrarekin jolastera. Eta, horra izan, ai, amaze bolilla da, ize kukiz esalatu, ai. Nik txakur bat ikustatenen esate dituten hitz igualak erabiltzen. Ai. Bueno, horiek ez hitzak, baina olako xoxe. Eta errepente esan du, ai, eman dizaioket goxoki bat? Eta nire lagunak esan dio, bai, hemen dauzkat, eta ez. Eske nik badakartzat hemen boltxoan. Eta behar gustatzen zaio ematea boltxoan, hoi da, gaietatxoak txakurrentzako kaletik, txakurrei emateko, naiz eta behak ez ditun txakurrak. Eta ikusi dut emakume hori eta esan dut, ni naiz 85 urtekin. Etorkizuna ikusi dut? Hori maite dut. Ez hartu gaizkiego Juri, baino nik 5 urtetan ikusten zaitu dola txakurrentzako goixokiak patrikan eramaten. Ez, oraindik ez. Zuek, Maiak eta Iñaki ikusi duzuego Juri, txakur bat gure estudioko paretik pasatzen denean, zera, desenkajatu egiten dela. Eta ai ama hori ere uste dentzunetela. Bai. Nik. Tu, Iñaki, nire bururatu zait baino zuki. Vale. Nire maite duta da ostialmetan topatu nintzen, on nintzen pertsona bereziatekin, aspaldi ongabe, bastaketa aspaldi da 8 urte igual, ongabe berarekin, eta 5. minutuan kontuatzea denbora ez dela pasa. 5. minutu, igual lagun norbaitek esan du aurretikan oso goiuri ematen duelako zerbait kontatzeak, baina 5. minuturako... Horrelako zerbait noiz kontatu dut, maite dut batean ez dut uste, baina bai. Izatea keinu, orain dela 8 urteko keinuak, begirada edo irrifarre edo bromak mantentzea hori, eta hori izan da, hori nire maite duta, eta gaina esan zidan noiz benka entzuten zula gure saioa, así que igual entzuten dago, así que emuxu bat dira. Ze ona. Nik uste horrek gainera uzten duela asimilatzen edo onartzen, batzutan lagunak edo ingurukoak joaten ere utzi behar ditugula. Bada momentu bat bizitzan ez, adiskitasunetan distantzia sortzen dela, eta batean ez batak eta ez besteak ez dute bestearen gatiko gehiegi egiten, edo elkartiko gehiegi egiten, eta badiru distantzia sortu dela, eta handi denbora batera berriro hurbiltzen zara, eta
gauzak bere tokian daude. Adiskitasun hori hor dago. Bueno, zerbait galdu duzu bidean noski, baina askotan behartze horrek ere ez da gehiegi laguntzen duen, eta nik behintzat uste dut hau kontatu nenen horrelaxe kontatzen duela, ez? Batzutan, bueno, gauzak joaten utzi edo zertxo baite lausotu, eta berriro bueltan gertatzen direnean, eta gertatzen dira, bizitzak ekartzen dituelako, Bai. jak hor, adisketasun hori hor dagoela, ez aldatu gabe. Asko gustatzen zait sentsazio hori. Gure entzulek esan digute, Jon Lizek dio maite dut anonimatotik kroketa jateko gonbidapenak egiten dituen jendea. Ete, a ber, hemen uste dut negatikari direla. Ui? Baina gauzat esango dizut, Jon Liz, nik zuzenean agurtu aurretik joan den ostiralean, ostegunean, asteazkenean, noiz izan zen azkeneko programa. Asteazkena. Aurreko asteazkenean esan dizuen, Tolosara etortzen bazinaten kroketa jatera gonbidatu goin dizuela. Egixe neu testigo. Baietz? Bai. Eta hori bakarrik ez, gero insistentzia Twitter bitartez. Zu izan zinen orduan Twitterrez. A ber, Goiuri, ez dizu gogoratuko bi Zaragozarren ascensoreko txistea. Ez dut kontatuko, lasai, baina inoiz kontatu dizut. Bazu ez pasara izan naiz. Ez dut uste beste inorra bileni gure Twitterrean. Noski, baina beraie galetu zutenean horekin ari ziren, eta zuk esan zenien, hori guk adina jakita izango litzateke. Enuen hori gogoratzen. Ba, tira, gauzat esango izuet, ze importako dio, Goiuri gonbidatu do, ni gonbidatu... Ni jongo ditut kroketa guztiak? Guztiak ez, bat ematutziko duzu. Bueno. Ba hori, baino... anonimatotik eta anonimatotik. Garbi zegon, gonbidatzen zintuzten bigarren kafeko zuen lagunek. Baina beitia, zein da zure maite duta? Nire matxe duta da mobile harrikan botati. Bost egunek kundi uste, baina impresionant izlago por sensazio jukiroten, eta errezoi handixenetako bat izan da mobila iztutza delako iselako jamonik egin. Hasi beharko dugu akaso bizitzan olako erronkatxoa jartzen, ez? Garai baten izaten zen, bueno, garai batean ez, oraindik ere bai, egunean ez da izan bat pauso eman behar dira, ez da izan bat 1000 pauso. 10.000 pauso. 3 aldize astean egin behar duzu gimnasiorako bisita edo behintzat kirola, edo egunean fruta pieza pare bat jan, litro terdi ur, ez da egize, bla bla bla. Gure bizitzatik egunean ordu pare bat mobilak kenduko bagenu, pentsa, abia puntu bezala, uste dut askok erronka potolotzat izango genukela hori. Baina egixera bai egunerokotasunin biarraz lotut eta igual gatxerala. Baina azte burutan, oporretan, ni gainea gero amaieran komentakorot, baina Marta Peiranon liburu irakurritxe gero, planteaten abil seriamente, oporretako Nokia bat erosti. Ez dana smartphonea, eta lehengo betiko Snake joku eukana, ase. Ze biziadak Snake. Baina orduan horixe, horri bateria etzaio bukatzen inoiz, hor kargadorearen kezka ez daukazu, eta Snakeen ze biziada bota ditzakezun. Bai. Nik erosi behar dut bat Tetrisa daukana. Ze, klaro, Jon Liz eta Arkakuxo hor da biltza, aber partida noiz eta ez dakiz zer eta tal, ja nik ez dauket switcha, eta orduan ez da nola egin, nik uste nun pixkat bintaxagoa zala asuntoa, ba, web baten bitartez, ordenagailuko teklatuakin, ni 80ko markadakoa naiz, Gu bumerraga. Ba, nire maite duta da pentsatzea, ez dakiz ze kantu jarraitzeko, eta bapatean burura etortzen aizunean zapla, Fridonia, adibidez. Eta Fridoniako zean sartu, esan, Heaven Bells, eta esatea, ez zegoen kantu egokia horik gaurko saio azteko. Ez dut zure maite dut aztu Goiuri, baina maite dut bikoitza zenun, barkatu, bai, bota zure bigarren maite duta. Ba, sarreran aipatu dugu gaur ez dela jazaren nazioarteko eguna, baina gaur dela jazaren bigarren kafearen eguna. Eta Jon Lizek idatzi du hori komentatzen ari ginena, bueno, ba, gaur ospatu eta jazta. Hori da zure maite duta? Eski asko gustatu zen.
Eta hemen entzuleak, orain Tolosa itxita dago perimetralki, bai, korketa jatera ezin duzu etorri, eta arkakusok dio, ui, Geminizia inigi? Bai, Geminiz, nahi zita zer. Oso Geminiz. Oso Geminiz, sak, gea biok. Eta Heaven Bells honekin, Fridoniaren kantuenekin abiatuko dugu gaurko saioa, edo amaituko dugu gaurko saioaren hasiera, eta bagoaz, gure lehenengo, horrela, tarte sendoaren bila, eta ez dugu ez kortinilla eta ezer erabiliko, ze denbora galtzelitzateke, eta maiak asko dauka kontatzeko. Beraz, Maia Beitia, arratsaldeon berriro, kanpotiarrak tardean murgiltzen gara, eta badugu gaia, eta asteko igual mobila baztertu beharko genuke. Asteko oso politxeritxea ez da goiurik esan da bena, horre andratxungan etorkizun ikusi da bela. Nik etorkizun ikusirot Marta Peiran hone liburun, eta total txokatana, ze klaro, ni iraganetik nator, ondala 2000 urteko autorik eta irakurten da ni iragani indalek pego, eta errependin ostra, etorkizune, deskubrute morun, eta bestagunin lagun ingeniera bateaz berbetan, hau eta besti, zelan kontrolatean gatxot, ez eztan, Maia, Amerika ez duzu diskurrio, Amerika urtxeuan ongi etorri. Bueno, a ver, pixkaka. Pixkaka. Bueno, Ziberlebiatana aipatu duen gainera goiurik, hortxe dugu, Maiaren proposamenaren izenburu edo, azken 3 astetan aritu gara, teknologiaren inguruan, komunikatzeko bideen inguruan, sareak, bosgea, aplikazioetan ere murgildu ginen, baina gaur ziklo hau isteko edo, teknologiaren zikloa isteko, bueno, guztiari alako borobiltzea eman behar diozu, badakite Marta Peiranonen liburu horrek ere inspiratu zaituela asko, baina, bueno, konta iguztu, nondik abiatuko garen Ziberlebiatan oinarri horietan, ze hor badao beste liburu bat, eta uste dut, Gina eta Jana juntatu zeskizula biakor. Bai, beste liburu, izenburu hartu neban beste liburu handik. Jose Maria Lasaiek idatzitxakure, Ziberlebiatan, eta zeneban, hola, zelako izenburu ona, ze Lebiatan da Thomas Hobbesek idatzi bana, eta estatu modernun sorreri, gainera estatu absolutista bat argumentaten da, berak Inglaterrako gerra zibile bisixaman 30 urtin, oso triskantza krudela imana, eta orduan beran helburu zan, boteri ezin zanela sakabanatute hoz, horrek askanin gerra zibila sortzen da, orduan zelan, boteri konzentra. Eta, bueno, horrez, gizakia 8 da gizakiaren zat, eta berak atabane esaldixe. Eta da, estatu totalitarista, diktadurak eta absolutistak inibiltzen dan, termino bat Lebiatan. Eta, klaro, Ziberlebiatan oso nahiritxea estan. Eta fundazioan geunkagun liburu eskatu neban, hasi nintzen irakurten, eta esan berdot infumabli dala. Wow! Infumabli ez horren beste eduki aldetik, ze iristen gazta edukixe kontaten da bena, bueno, ez dala igual teknikuei, Martak kapitulo batzuk badakaz tekniku hauak gexaua da, nik lotzen dutena estilo espainola idazteko, eta da ez da egituratute ondo liburu kapitulutakar, baina kapitulo bako txin, eroserrei buruz berbatzen da, handik ona du, ideiak lotzen da, dana bizkate, hauak emonala morun idazten da bela, eta ez gazta gustaten. Olako, ziztai oso ondo nuntzirdun, oradun da gaina berba potolo gibiltzen dauz, eta neure bueltako pertsona bat baino gexaua irakurnetzen, zatisak esaten, neuna, hau, exagerazio bat eristen gakona, ala libururetaz, ez den ez libururala. Ze hona, ze hau ez zeu askotan iten bigarren kafean. Komentatzen egiten gustatzen zaizkigun liburuk, baina hau itea ere garrantzitsua da, Gustatzen ez ezkigunak. Claro, komentatzea, oi. Bai, eta zehatxik ez da, ez dizan gustaten, nire iristen gazta beran ideiak askoz behide modo simpliauan, pedagogikoauan aldizela adierazi, baina beran hor estilo hain potolu, beran buruei importantzixi emoteko modo bat ala, elitisti dala erakusteko modo bat, eta azkanin, dana keierala eristen gazta. Gero, bai, interesanti eristen gazta komentati, idazle Jose Maria Lasalle, PPko kongresisti... Tipo ezaguna da, ez? Bai, PPko kongresisti izan zan, eta 2016an agenda digitaleko idazkari izendatu ben. Zuzen bidin doktorire, Unibertsitateko irakasli, eta txokaten dana da... Ez duzu egingo opuseko ote dan, ez da?
Beran Andrire Maritxel Batelet, Ara? bai, Andra gizunatiz. Baina, gero, Wikipedian ez bane. Asko pegatzen dio, Opusean badago, ez, horrelako joera ikerketa teknologikorako. Gauza batzuetan oso klasiko eta oso atzerakoi, eta gero, teknologien analisian eta Agenda 2016 eta pegatzen dio Peperi Opuseko pertsonatu ukitze hor, beste jo. Ba, igual iselaik, baina Wikipedian ez bane. Ez du jartzen, ba. Teatuko naiz, kontaktu hozkat. Eta gauzide, Karo, Pepeko izaneran bera oso tradizioi liberaletik dator, eta horrek zen irau esan. Liberalak etxen da bena da, estadun boteri mugak nahitze ipini, eta komertzixuai eta merkatuai bidi libra. Eta oso kuriosu ez, hemen liburun esaten dau, gaurko teknologixan boteri mugatu enbirdala, eta horretako estaduk parte hartu birdabela. Osa, justo diskursuai buelti emotetza, eta zehatxik de hori, horri bilina, ze liburuko hausek interesantiena, hoxe eritxegazta Pepeko bat zelan eta bilen estatuai parte hartzeko eskatzen. Eta da, alankide bateaz bebai berbetan, parea buelta emoten, eta da, onarte liberalak eukida benin boteri, zan euran boteria inok mugaik ez ipintxi, baina gaur egungo botere erreala liberalan gainetik da. Osa, IBEX 35ak benetan zemate arteko boterirak arren, igual, zalantzan ipinelaike bebai. Eta euran boteri dudan ikusira benin eskatzetze estaduai parte hartzeko. Eta orduan esatezu, zeure popi salbateko, baina onarte klase desfavorezido guztikin ez duzun nahi izan. Bai, atraparo huela... Arrapatu dugu. Eta aldiz, aipatu Gina eta Jana edo bi jarrerola kontra jarri xamar, Lasaiaren liburu atzaizu gehiegi gustatu edo behintzate idazkera eta estiloa eta gauz asko, baina topatu duzu, gure gaurko tartea benetan gidatuko duen eta ontziaren lema helduko duen liburua eta autora. Marabili, Marta Peirano aurreko astitan bebai aipatu duena, zeberan idazkeri bai de argixe, bai da oso ondo informata, bizkatak ordara txestan Naomi Kleinen liburu La Doctrina del Shock, eta bai estilun, eta bai dokumentazioin, eta oinoarrak, eta hori dan ez dela bluff bat. Baizik eta benetan oinarrixe dakarrela esaten da benak. Eta dana gaina oso espiritu kritikutik. Eta La Doctrina del Shock esan da, berak Naomi Klein behin baino gexabatan aipatzen daue liburun bebai. Orduan, aurreko asteko laburpeneak eta gainetik pasata, seguru entzulik ondo akordaten dizena, aplikazioen bitxarte erregalaten duzen datu horrekin zerretzen da. Osa, big data ditzen gako horrei, eta big data da zer erosten duenetik mobile zema bidarre behatzen duen, ze argitxasun dan gure inguru, ze karo, pantailin argitxasune aldatu txenda, segun ze argi maila dakauen. Badakixe patrikaran edo boltzan dakauen mobile ze velozidade dan oinez guzen, automobilin edo trenin guzen. Hori dana badakixe, bebai badakixe telefonutik berbetan gazenin, neharrez bagaz gure arnazketin arabera ia depresioni baten jausteko peligrun gazen edo ez, geuk konturatzen gazena baino askoz be dato gexagoa dakarre. Orduan horrekin dato guztiokin zerretzen dabe. Hiru kliente dakarrez. Batetik enpresak, iragarki pertsonalizauke jarri alizateko, hori pasan azdin entzuletako batek aipatze ban. Bestetik data brokerrai saltzeko, eta azkanin gobernuai bebai saldu etxetze. Baina gobernu ez partido politiko morune ulertute bakarrik, zenoke horrek partiduk zeinen interesak defendiute txuzen. Osa, hauteskundik irabazi, baina benetan zein ordezkatzen dabe horrek partido politiku zein jakarreatzen. Eta horrek eruten dau galderi zeinek benetan agintzen dau, eta erantzuna oso horreza da, agintzen dabe, zergak ordaintzen ez dabenak. Listo, zeinek ez da ordaintzen, horretxek agintzen dabe. Boom. Zeinek ordaintzen dau, guk ez dakau, ise bezateko. Ez dozku lagaten ise behaukeratzen.
Inigo, Goxatu du pixkat giroa. zelako... Bueno, hau bizka desglosa engo dugu eta hobeto esplikako dugu punto bakotxak zer nahi benezan. Ze ikusten dugu benin propagandi gutzako pertsonalizata ez da bakarri produktu bera. Helburu de hori produktu aldabenik eta presizoi karuenin geuri saltzi. Eta horretako dato asko dakarre. Adibidez, segun zemat buelo hartu dauzen, azkanengoko urtean, gexeno gitxi. Baina orokorrinez, segun zema viaje etxen dauen, viaje horren airrezoi, eta bar, buskadoritan, buelu bilazten gazenin, presizio aldatu txenda. Ez da bardine nik bilatu, edo inakik bilatu presizio, badakixe bakotxak zemat ordaintzeko gai gazen, ze behar dakauen hori buelu hartzeko, eta horren arabera ajustatzen dabe. Ordunde, aspiradorine metafori, baina bi neurritxan. Batetik, aspiradora morun xurgatzezku datu guztik, geure arreta eta denpora guzti xurgatzezku, baina ez da horretan gehatzen gerora, geure diro guzti xurgatu alizateko. Eta gainea hori xurgaketi dimensioi desberdinetan emolaike, guk ondiukan amendik aparte ikusten duena, beste gauza batzun hartin, osasun sistema publiko bat dakauelako. Baina osasun sistema publiku estan tokixetan eta privatizadana kriston negozizue milaka milioi mobiuten da denak. Orduan adibidez, puntun bidezko txartela ibiltzen daben jentik, erosketak eta etxeko orduan, horire hor lortzen dabe urri horrekin datukin. Zebakixe, nos, nun, zer erosten duen. Orduan horren arabera zer berduen. Eta imagina, zuk diabetes bat badakazu, osasun arazuk eta urak badakixe, badakazule. Eta beste parte batetik, azukre askoko gauzak erosten bazu, osasun seguru karu ipinikotzue. Ez da pertsona guztia ipresizio bardinin. Aprobetxako diz bakotxan beharran arabera, eta horretako ez dakarri iselako eskrupuloik, eta ez dakarri iselako moralidadeik. Eta Martak aipatzen dau, eta gero social dilema bebai entzulik gomendatutako dokumentalin agertzen da modun, aplikazio asko ez datu lortzeko aplikazio askon sortzailik aipatzen da beuran intensioi ona zanela. Eta intensioi onaz behin baino gehiagoetan errepikatzen dabe hori, baina azkanien konturatzen ga intensioik ez dutzala arduraik. Eta espekulazio immobilistiku buruz berba etxen genuen, beba esate genuen intentzioik ez dutzala arduraik, benetan legislazioi bat birde. Horrek intentzioiai buelti emonezkeo eta txarreako ibili nahi ezin izateko. Benetan horrek intentzioik euran bide onatu palizateko ze bestelan ez da behiz aguantaten eta azkanin ze intentzioia zen jaben, ez dutza arduraik. Eta hemen bebai nahi neban aipatu, batetik sistema publikuai buruz, osasun sistema publiku guk amendak hauena eta unibertsaltzat eta normaltzat emoten duena, nahiko neuke, pare bat egolan bandera gorri edo ata esaten bizkaka desmantelaten badabizela, gu konturatu bai, baina azkenengoko urtitan enjako murrizketak eta enjako amortizazioik bai postuk eta bai mateixal aldetik eta baliabidin aldetik orokorrin badala desmantelateko modu bat, ero azkenengoko urtin COVID-az ikusuro buena, zelanik danak gainezka jaben urgentzixak eta ospitxal guztik zema jente jundan pribaure. Eta hemen bebai, privatizazioik geupentzaten duena baino aurreatu dagoa dela eta ontxe dela momentu benetan sistema publiko bat, osasun sistema publiko bat defendiuteko. Ze bestelan honek datu guztin aurrin benetan saldute egongo gaz, eta urduntxe bai ez dutzela arduraik atzamarra apurtute jenti bizitza guztirako zorretan jarri eta arruinaten bada. Neure mitin eta gero, aurra jarratxukot. Bai, esan digu, ez zaitezte asko sartu, asko doketela kontatzeko eta hemen beldurtuta, Maia. Beldurtuta. Baina disfrutatzen, Bai. Izo zer badakazue esateko esan, Eskualtzeko dugu? Lagatetzuet, Balde. Ez, garbiz, nik uste etzeola asko esateko, nik behintzat,
Amen. Bai. Zu horta gu hemen. Bai, Starry place. Times where swallowed up in space. Data brokerran ingurun, honetiz, datu pertsonalan, datu bazin salerosketa dedikaten diz. Eta da, bakotxan datu guztik, sakabanatute da zenak, identidade baten azpixan agrupaten dabe, orduan bakize pertsona bakotxan datu guztik zeintzuk dizen. Eta hori itxen dabe, erosi, saldu eta horreaz negozixu. Eta bebai balixotze, holan, Eustatekdek zer emongo leuken, hau honek datu guztik eukitzeko, ez? Igual kaka gutxi emango luk ere, bai. Bai, baina kasi kakamoten badabe da birdabelako eta momentos ondo gaz holan bilurre moten dau, zertzuk dato akumulatea eta gaina zelan zailkatu aldaben. Ez, adibidez, ze zonatan da zen, ze erosten daben, aurrekari, bisotzeko arazuk eukidaben, 65 urtetik aurreako jubilauk, adibidez. Edo, hiri baten bakarrik bisiri zen, eta bortxaketa jaso daben, emakumin jokabidi zen jan. Claro, informazio sensible asko aldabe maneja, eta kontutan euki birdu gainea, hau dana ez dala bakarrik orainaldian jentik zer etxen daben jakitzeko, hemen benetako negozizura etorkizuna. Eta da, aurre esan alixati horre jentik zer eingo daben. Gugaz, totalmente eskinerren arratoik kajan. Horretxegaz, eta Facebook eta sare sozialan bitxartez, emotezku hemen gaieta bat, emotezku hemen kalambre bat, eta horren arabera bideratzen gatxue, eta gaina badakixe guia zelan jokatuko duen, euran eda bentok isan guk amaitzeko. Eta horretxeatxik benetan bilurgarrixera. Eta data brokerrakin amaitzeko, 2018an artista, ondala, 3 urte. Osa, ez da ondala, otamar urte, ondala, 3 urte, artista katalana batek, holan, zitak eukitzeko plataforma eta aplikazioa desberdina erositzen, 1.000.000 bat perfil, $153 Zemerke. 1.000.000 bat perfil, eta klaro, normali nolako aplikazio itxan, pilo galdera betetezu, nahi zulako, zeure perfil bardineko genti, eta orduan, imagina ze dato, zenbat dato pertsonak atxik eskuratu laiken erdi de balde. Eta gero horrek ze erabilera suposa laiken. Eta gero azkanin, gobernun eskutan, horre Trumpen hauteskunditako British Analytica, zelan zan. Ez que ez dut apunta eta... Izena nigre. Ez nik ere ez dakit. Ez nahiz behatu. Bolakon bat, ez? Tartin sartu zanela eta azkanin jentin borondati manipulaten da bela. Eta hemen... Cambridge Analytica zan. Cambridge Analytica, hori da. Eta hemen adibidez Facebookek zientifikamente konprobata da, enben bi talde batzuk mezu positibo eta bestatzu mezu negatibo eta jentik zelan reakzionate ban, zelan erantzute ban, ez da bakarri zuri zelan afektatetzun, hori afekzinoi zelan trasladatezun sare sozialeta. Eta mezu positibo jasote benak, ondo pozik, mezu positibuk ero onak idazte ben. Negatibo jasote benak, keja gexaua, azarre gexaua, emozionalki neutruk zin mezuk jasote benak ez ben ise idazten. Emozionalki neutroak? Bai. Neutraltasuna? Ez, emozionalki neutroak ez da bela zure emozioi primaxuta apelaten. Eta orduan esaz interpelata zentiuten. Bideoik biralena zintzutiz gexen indignaten gatxuenak. Bai. Azarri, edo kriston onna, baina di oso emozioi estremuk eta horretxetiz biralenak. Horretxeatxik algoritmuk, eta ontsa pasako algoritmuta, programata daz aldanik eta gauzaik biralenak sortzea. Eta horretako funtzionaten da bena da gauza estremutiz. Ez erdibidekuk, ez prudentzi ero zuhurtzitik idatzitxakok, zinuke justo
zue hartuko da ben gauzak, eta horrek dakarren ondorixuk, baina algoritmoa ondorixuk ez dutza arduraik. Algoritmoak, hau besta meloia. Bai, tamen. Labur, Horra, zientzia ez, letretako edo giza humanidetako pertsona batentzako algoritmo eta hitz egitea erosoa da, maia, ni niztozko aklaratzen. Neuri esan, filosofia ikasitxe hemen abile, baina horretxatxik filosofa moru lehengo definizioi. Eta da, arazo zehatz bat, konpontzeko jarraibide multzo bat. Orduan, zelan konpondu esatetzun, instrukzioi... Orden kopuru bat, iritsi, igo pertsiana, irikiatea, alarmaken du, piztu argiak, eta ez da gizer. Hori da. Olako zu. Hori algoritmo bat. Nik olako zu zer ulertzen dugu bai, Nik lagun informatiko desente dauzket kuadrilan eta ingeniroak, eta behin duda hori, algoritmo bera, eta batek oso pedagogiko, irakaslea bat, eta esan zidan. Oda, orden zerrenda bat, automatizatzen dana. Iritsi, kotxe iriki, eseri, gerrikoa jarri, arrankatu, primera sartu, eta zeize, hoxe, hola xurertu nunik. Hori da, hemen problemi zen algoritmuk opakutizela. Ez dakiau benetan zer da bizen konpondu naxan. Eskotan esaten da ez, hemen balioa ez dauka honek edo besteak, balioa edo algoritmoak. Algoritmo hori jakiteak edo ez? Bai, baina protegiute daz. Horregatik, hor dago ez, sekreto empresariala edo... Eta horrek sortzen dau, arazo asko. Ez dizelako neutralak. Konprobada geure betiko akatz edo bizisuk edo errepikatzen dabela. Adibidez, gero eta gixau ibiltzen dabe rekursos humanoseako algoritmuk, jentin artin deskartik etxeko. Ja, baina zerren algoritmu zetan oinarritzen da. Konprobada gestore edo zuzendari postutako emakume gitxi hau aukeratzetxule. Algoritmoak. Algoritmuk. Baina gara, algoritmuk esan barau eta horre ditzen gako math washing. Eta hori de, berez responsabilidadi geudakauena algoritmoa ikulpi botati. Zatia ez, baina algoritmu bara neutrala da, ez? Neutraltasun ez diuten da, formula matematiko bat alako, ez? Parkatu. Hori programata da holan etxeko. Esan diozu, algoritmo horrek hartzen ditu erabaki batzuk, prozesu hartan zerbait egiten du, norbaitek esan diona. Erakutzitzena. Nondi ator math washing? Aserre eroa? Matematika. Matematika. Vale. Math washing. Ja, enun harrapatzen. Bai. Eta da, jarrera diskriminatzaile ero kaltegarrixe, zuritzi esaten naiz, baina kodigo matematiko bata. Ja, baina eske ez dau balixo. Ze, precisamente, algoritmo gexenak opakuti zenez, ez duzue erakusten zer eta zelan etxen da ben. Eta gero olen komentatu, ez da beste arazo bata radikalizazioi. Algoritmuk, sare sozialetan bakarrik erakustezku geure mundu ikuskeri. Komentate genuen, ez da Twitterren askanin amaitzen dugu geure morun pentsaten da ben jentiaz bakarrik relazionaten. Ze, ero mobila honek notizixak aiaten gazkunak, bakotxai notizi diferentik aiaten gazku geure neurrire einge. Eta hori adibide garbixera koronavirusaz. Zelanik, jente batan zientifikoki dandandana sinisten da bena eta beste batzuk negazionistatez. Baina da neurri handi baten, imagina, on urte bete dano geunkagun dudak, eta gero jouen bilaketan arabera, emondoen datun arabera, horren informazioi jasoten jongaz, baina ez bestalderdi xana, bakarrik geuri. Orduan, zientifikoki sinisten da ben batek, esaten da, baina zelan da posible hori negazionisti, baina ez da irakurri hau artikulu hau eta bestite, ez da irakurri. Eta orduan besti tontotzat hartzen du, eta hortxera problemi, informazioi hain ja sesgata, eta ez dakau kontrastateko aukeraik ezpaga baten bateaz gehatzen, eta diskutiuten, eta ez lehen etxen zamodu, no emoten dauze, aiaten gazku notizixakin oso informata gazela eta egixe dakauela, eta hortxera problema handixe, benetan, eurak nahi gatxuen tokire erungo gatxue, baina guk ez daki hau. Eta gaina pentsaten dugu egi absolutu geuri dela. Hortatik asko dago. Egia da gero badagoela zalantzan jartzearen aurkako joera bat ere, ez? Eta hor koste egiten da.
norbaitek zalantzan zole jartzen duen momentuan, gizarte bezala nahiko tolerantzia gutxi daukagu zalantzarekiko ere. Baina da, normalin ez dakagolako argumentoik. Argumentu eta zenin eta discussion, pasan azten komentaten genuna, hori normalizaten duenin, konturatzen gaztala atake pertsonal bat, ero geure ideia atakati, sino que justo ezagutza kolektibo bat sortzi oso importanti dela, eta horretako iritzi desberdinak kontrastan berdiz. Bueno, ez dut nahi amatxu, Txinako adibide bat kontutan euki bai, ze benetan bilurgarri isera. Hau liburu 2019an argitaratu zen, on 2 urte, oso barri xerala, eta 2020erako esaten dauze Txinan ze eredu nahi ben implanta. Nik ez da benetan lortu da ben, gero koronavirus etorri zen, baina egixera koronavirusan kontrako neurrisak kontrol soziala handitxun jabela. Orduan guk honen komentako dauzen gauzak handik ez da oso aparte egongo. Eta deitzen gako Sesam Credit, ez? Kreditu sozialeko sistema bata. Eta danok abia puntuazio bardine dakau, Black Mirrorreko episodio baten bardinera. Danok puntuazio batea sabiatzen gaz, eta ondo portaten baga puntu gorutztuz, txarto portaten baga puntu kendu txesku. Zertzutiz puntu kentzeskun gauzak, semaforu gorrixine kruzati, eta face recognitioneaz, arpexe ezautzen da ben aplikazioekin bankutik multi direktamente kentzesku, zigorra markizinetan eta ipintzen dabe geure eta familixin lotzako, eskarmento morun, eta gero txarto aparkatzi, helburu sindikalakin elkartzi edo gobernun kontrako elkarrezketak eukitzi. Eta puntuazioik baju dakarren gentiaz elkartzi bebain atxeta zenidik izan, horrepe puntuazioik bajatxan dau. Osa, apestau bihurtzen zaz. Eta horre suposaten dau, kreditoik ezin lortzi, biharrato bateko zailtxasun gexaua, trenik ero abioenik ezin hartzi. Ostea, ondo porta ezkeo, iritar zintzu izan ezkeo, puntuazio igora, iritar zintzu isati zer da, odola donati, bolontaxu isati, ordu estrak biharra etxi, eta orduan osasun arazun bapakazu, lista desperi saltoen, eta kriston entxufia, zaten duten zatxube, eskola honak, barrixo honak, eta hau isez nahi ben implementa Txinan. Wow. Orduan, zienzi fikzio eta Black Mirror hamen dakau. Eta Txina urrengoko potentzi mundiala izangora. Eta orain beldurra sentitu baduzu ez da gure errua, Maia Beitiaren errua. Baina errealitate zaplaztejoa behar genuen. Azte bete daruta kojonata. Orduan, alternatibak, niri okurrio hasta zenak, batetik, izenburu oinarritzat hartuta, el enemigo conoce el sistema, guazen geu lehengo, geure etzaie ezautzea. Eta benetan rekomendaten dut liburu irakurti, jakitzeko, bentsat ondala 2 urte ze puntotan egoan, ze 2 urtin bebai gauzak aldatuen dieta, bat ez beha azkenengoko urtin kontrola, seguridadi, osasunan horren atxikixeaz, enjako guztiaz, ikusin bir gaur egunin ze puntotan egongo ginaken. Gero, aldanik eta dato gitxien emon, bilatzaili Google izan ordez, DuckDuckGo, DuckDuckGo, patxa ahaterun ibili, komunikazio WhatsAppan ordez, Signal baja da software libri eta Snowdenek rekomendataku. Bizumero txartela albada ez ibili, dirotan ordaintzi bada erresistentzi ekintza bat, inok ez daki zer zabizen erosten, nun eta zehatxik. Eta gero kontuz puntu txartelakin. Gero oso importanti, subiranotasune lortzi eta hor fibra optiko propixo bat, ez autopista guztik, informazioeko koneke garik ez asierreke... Izarkomeko, garik lehenago eta asierre gaurrekoan. Asierreke komentate bena zelako importantiran subiranotasune, bestik handik ez dependiuteko eta informazio geuk manejateko ez bestik. Eta geronik askanin, filosofa modun, baina ikoneuke luzatu hausnarketa bat, ondo bizitxin ingurun, zer ulertzen duen ondo bizitxi, eta zer bir duen horretako. Akaso honen bateko tarte izan daiteke, ondo bizitza zardan ez? Hortxo txiko dugu, prest? Hortxelako. Maia Beitia, mila esker, eta laster arte, uste datorren astetan txandartuko dizuela, irati eta anek, baina ondo bizitzari buruz helduko diogu laster zurekin. Eskerrik asko zeuei. Zuri, mila esker, jo. Eta bagoaz, doinuetatik garatago tartera, Zigor Etxeburua eta noski Iñaki Lasaeturarekin. Keep calm and bigarren kafea.
Gaurko doinuetatik haratago saioan Zigorretxe burua daukagu gurekin. Gaur egun Donostiko udaleko EH Bilduko zinegotzia da eta jende askok ezagutuko du urte askotan ibili baita euskalgintzan. Gaur euskera zarituko gara, baina ez gara politika zarituko, musika zarituko gara. Ongi etorri Zigor. Baita zoie, eskerrik asko, aukera honengatikan. Beti galdetzen dut hau, eta zure kasuan gainera badakit pasadala, kostatu zaizu abeste hau aukeratzea, ezta? Izugarri, bai, zurekin gogoratu naiz, behin baina gehiagotan. Baina, bueno, eraberian gozagarria izan da, repaso mentala, eta ez mentala bakarri fisikoa ere, nire diskako egiratzen eta ibili naiz. Eta, bueno, azkenean, hau atera da, baina izan ziteken ziaro ezberdina, de hecho... Bai, izan ziteken. Bai. Bai, baina hori ere da, gaukan xarma, ez musika gaukan xarma. Bai. Gaur lau abestizatea eta emaila bidali eta 5 minutu geroago beste lau izan abizatea. Bai, ala izan zen, de hecho, kontatzen nizun leheno. Lagunekin elkartu, zuri emaila bidali eta bero, eta beste lau atera ziren, tabernan entzuten ari ginen musikak eraginda, eta aterako ziren handikan etxe iritsi eta beste lau. Eta beste 16, eta bueno, bai, ni oso musika zalea naiz, eta nahiko orain egun zerrenda agian antzekoak badute estilo aldetik, agian loturan bat, baina ni nahiko eklektikoa naiz eta izan zitezkeen oso ezberdinak. Nik ere eskartzen dut eklektikotasun hori, aipatu dugu politika gintzan zaudela, gaur egun udalen, aldundian ere, Gipuzkoako aldundian ezagutu zintugun, euskalgintzagatikan ezagutzen zaitugu, bai kontseiloa, bai euskaltegiak, baina kaso jendeak ez dakina da, zu ere kazetari pinitoak edo musika kazetari bezala ibili zara. Orduan, musika zaretasuna ez ezik ere musikari buruz idatzi izan duzu. Bai, bai, anekdota polita da, ni harro nago, hortaz, jende askok ez daki, duela 50 urte izan zen, Diario Baskon Deborame sailean idazten hasi nintzen, urte batzuk iraun nuen hortan, eta tarte hortan ere eginek ere eskatu zidan, bat biru atalekoek, Pablo Cabezak eta bietan jardun nuen idazten euskaraz, eta oroar heavy metala eta bar, baina gero ere berezitu nintzen bertako taldeen maketak eta kritika egiten. Eta polita izan zen, ni zaletasuna beti izan dute rockerako, eta garai haietan nabarmena zen, estilo nagusia zen. Eta oroar egin genitu kritikak estilo hortakoak ziren. Ere aipatu behar da, eman zidala ere egiteko mundu mailako edo rock internazionaleko talde batzuen kritikak, eta tartean dekulteko gitarrakin elkarrizketa bat egin nuen, eta guzti. Hori dira betirako batzen diren, eta politoietakoak. Bai, oso potentea, eta de hecho ez dez zerrendan sartu, baina lehenengo zerrendan jarrita segun dekult, eta kuadrillako ikontatzean esan ziaten jarriko zenun dekult, ez? Eta gero kendu inun, oso zalea naiz, dekult taldearena, eta, dekult ez dugu entzungo gaur, baina bai daukagula lau abesti puxka, eta horietako lehenengo entzungo dugu, entzun eta berehala jendea jakingo du ze abesti den.
Nik uste dut abesti honek iaia aurkezpenik ezula behar, ezta? Lehenengo riff horiekin euskal rockaren abesti ikonikoenetako bat da. Pieleteren Hilda Jainkoa. Zergatik? Garaian, ni heavy metal zale amorrate izan naiz, eta garaian, hau 94koa, o 93koa, okerrez banago, buruz ari naiz. Horre ingurukoa da, 34 esango nuke, o igual berandu xo. Kontua da, garaian heavy metal, klasikotik gentozenentzako izan zela zartako potente bat, metalatik pixkat harago juntzalako, egin zuelako, beste estilo, ez dakit... crossover edo zioten hori, ez? Berritzaile bat izan zen, niretzat eta Euskal Herrian, zutagar hor genuen, heavy metal klasikoa egiten, baina Pielete niretzako zartako bat izan zen muturrian, oso potentea. Behin bakarrik ikusi nituen, Diman, aeka egunean, han egiten zen festa erraldoi hartan, eta, nahiko ondo pasa nun egun hartan, beste ezer ez dut oroitzen, baina Pieleteren kontzertua eta justa abesti hau oso gogoan dut. Eta badago anekdota bat honekin, hainbeste sartu zitzaidan, gertatzen zait abesti batzuekin, garaian erabili nuela, baita hauteskunde kanpaina batean gure auzoan zehar megafonia jartzeko, gure kide zaharrenak eskandalizatu itezian, megafoniatik, Hilda Jainkoa, oioka. Ez dakiz emaitza izan genuen garai hartan, baina denek entzun zuten gure mezua. Jendea gogoratuko da. Hauteskunde kanpaina horretaz. Horregatik nahi nun aipatu bi alderdi horietatik. Ni asko inpaktatu nindun, mezua ere ez. Mezua Hilda Jainkoa, ez? Euskaltzaletasunak nik beti esan dut sotanatik gehiegi daukala eduki duela, ez? Eta gure adineko jendearentzat heavy metala bera urtetan etzan terreno bat abertzaletasunetik eta euskaltzaletasunetik jorratzen zana. Zutagarrek hor bide handia, guztia egin zuen. Baina gainea, jukatzea Hilda Jainkoa, eskandalo bat zan, alderdi guztietatik, orduan hirugarren alderdi hori ez. Niretzat puskatzea eskema mental tradizionalista horiek oso ona zen, oso beharrezkoa. Egingo bazen lista bat, Euskal Herriko egun abestiak ezakit zer? Egon beharko lukena. Egongo litzatekela? Zalantzari gabe, niretzat Pieleteren diska zuria hori, da harribitxik bat, ondo babestuta daukat, ez du bat ere indarri galdu, eta hori. Eta indarri galduko ez duen abesti bat, da Will Instrumenten A ala B, eta da entzentzungo dugu tartetxo batean, eta jarrituko du bizketan. Aurrari dena posible, egin berregin ta desegin gabe, nerabe ari dena imposizio, tautua ukatzen du bidea urratzeko. Orain da alabe gazteak zure eskuitza zergatik aukeratu dugu, Will Instrumentekin 50 beste bat daitezke kasi. Hori da. Zergatik honek zerbait du berezitik edo bat aukeratu behartzen? Oso aproposa zen jarri diazun ariketarako, A ala B. Baina, beste hainbeste, ez? Will Instrument da, ni, ja
zarragoa izanik, deskubritu non talde bat berrian niretzako gazteek oso maitea dutena eta ni fan totala bihurtu naizena, ez? Duela 10 urte ezagutu dut talde hau eta harrituta utzi nago, ez? Ni taldearekin niretzako eta gero esango dut abestiaren zergatik, ez? Niretzako da talde bat kalidade izugarrizkoa daukana, letretan, musikalki da oso aberatsa, oso ez dakit, nik parekatzen dut Pearl Jam taldearekin, edo Soundgarden, edo dia estilo grunge estilo hori, 80ko hamarkadan indartsu jo zuena, eta niretzat nik adibidez oso zaletu egin nintzen Pearl Jamekin, bereziki Pearl Jamekin, eta gogoratzen haute ura, ez? Baina harago doaz, oso gaina Ipar Euskal Herrikoak izan da, ez? Beti dauzkagu halako begirune berezi bat Ipar Euskal Herriko musikarientzat oso musikari onak izan dira beti, eta badute, bueno, sorkuntza bat niri harritu nahuena. Nik ikusi nituen ezer ezagutu gabe zuzenean ikusi nituen. Eta hori da gauza bat, zuzenean talde batek engantzatzen zaitunean zurmuineraino harrapatzen zaitu. Neri behintzat zaila izaten dalako batzutan, ez, talde aurretik entzun gabe, talde batzui gertatzen zaie, ez zaituztela harrapatzen, ez? Hauek izan zen bombazo bat, eta zuzenekoarekin lotuz A ala B tema honek hori du, inkretxendo bat egiten du, eta niretza da, halako baten lehertzen da, eta da zuzeneko abesti bat niretzat. Da oso gogoratzen nahi naiz, oraintxe Antiguako frontoian, azkenekoa ez, kontzertuetako batean, ez negon aurreneko hilaratik oso urruti, beti egoten naiz aurrian, baina jonetzan jurgiren oinetaraino, besti honekin, ez? Hori du, niretzat da besti bat oso indartsua, baina, esan duzuna, diskako edozein izan daiteke, ez? Eta gero, Willisek ere badau gauza bat, dela musika hona danean, beste edozerrek berdin dio, hau da. Willis Drummond izan dira 4, izan dira 5, izan dira 4 baino ez hasierako 4, dira 3, egun dira aldaketa pila bat, baina muin hori mantendu dute beti, eta izango du bere une gogokoena, baina ez ikusiko kontzertu txar bat 3 izateagatik edo 5 izateagatik. Hori da, ni asebeten haute beti, eta jarrai dezala, esan diskografia orain zaila da lortzen, lehenengo haiek, eta banabil bila, baina orain zuan eta aurrekoa oso diska onak dira, eta, alabe arribitsi da, nire ustez. Eta, jarrai dezatela, nire ustez, daukate bide oso oparoa horretik, orain bateriak bere bidea egiten hasi du, Jurgik egin du, bakarka, era bateran ere ari da, eta beste talde bat, era batera, oso aberatsa, oso talde, pop rocka egiten dute, gehiago, baina, nire ustez ikusten da, badagoela gaitasun bat, oraindik hor arrobi horretan badagoela ugari ateratzeko. Nik anekdota azkar bat kontatzearen, autoa beti rotazio bat egiten dut zedekin, 4 dazkat eta hilabetero aldatzen ditut, gaur hona bidan etorri naiz Ekizaren bakarkako diskoa entzuten, eta hor daukadan beste disko bada, oraintxe entzungo dugun JP Loian.
aipatu daizu hitzak bere bidea egin duela edo, ez dakigu bidea hortxe gelditu zen, disko bakarrean, etorkizunean Josea Ponzek zerbait ekarriko digun, baina azarri bitxea izan zen J.P. Loianen diskoa. Izugarria, nik txundituta nauka, danak ez, berak jo ditula instrumento guztiak, berak ekoitzi du, Bideoklipak ere berak sortu du, bideoklipa, hori, berkatu mozta, ikusi ez duenak bideoklipa animazio bada, orduan ez da berak grabatu dula, numeraz animazio guztia egin dula, bera marraztu du. Niretzako hor ere, zalantza izugarrek eukin dituen diska hortako ze abesti, ez? Eta, igual pentsatu nuen irratirako, zen izan ziteken aproposa, edo pixat, baina abesti honen alderdi, diska da iluna, ez? Da, disko ilun bat, txuri beltza da, baina musikalki melodikoa da, melodiak ditu, ni bai apreziatzen dut musikan melodia bilatzea, ez? Eta berak egin duen ahalegina, izugarria iruditzen zait, jakin da, denak berak sortu behar zuela, eta lortu duen emaitza paregabe iruditzen zait. Trasladatzen zaitu noa baitea, ez dakit, espazio sideralea, ni hor sartzen hau, benetan diska entzuten duan aldiro atera iten naiz mundutik, pum, eta iluntasunean, astronautek sentitu behar duten zer hori ilargian o espaziontzitik kanpo daudenean, halako zerbait sentitzen dut. Eta, ematen du berak ere bilatu indula antzeko efekto bat, ez? Gero bideoklipak eta eramate zaitu antzeko egoera batera, ez? Iluntasun hortan. Da oso garai bateko, goratzen dit, garai bateko musika egiteko, musika eta musika jazteko lan hori, ez? Komikiarekin lotura hori, lehen aipatzen dut. Mimo hori, zenketa hori. Bai, eta ni oso komikizalea naiz, eta horrek ere, nik horri ere balio ematen diot, ez? Berak egin duen keinu hori, ez? Bestalde, letrak, ez? Letrak dira abesti honetan, ari da, ulertzen duana, baina naturarekin egiten ari garen txikizioari lotua eta lobby horiek nola etorkizunik gabe utzi nahi gaituzten, ez? Oro har, ni Joseba Ponzek egiten duen lana ez da oraingoa, jarraitzen dut, ez? Karo, hori da, ez? Nondik datorren dutetik eta duten letrak ere irakurtzen duzu, karo, hor, Martxel Marieskalen letrak daude eta baina honetan ere, diska honetan ere badago Martxelen karpen bat. Eta ikusten duzu, ez? Dut zer izan zen, ze berritasuna, hori bai izan zela izugarria, eta honek ere nola, diska honek, bera jarraitzen du, ez da multzoko bat gehiago. Ematen dut, dauka gaitasun hori, ez? Ez dirudi bakarrako proiektu bat. Hain jantzita dago, hain landuta, hain dena, ez dirudila, zetakizunean, Jesucristo sorpresa da. Hau ikuntzea bakarrikan, zeinak grabatu dit, ez berak egin du da. Niretzat da harri bitxi bat, ez? Gero, ikusi nuen zuzenean, gaztezenan ikusi nuen, eta nindun hain beste ACBT. Agian, gero berak aitortu zuen, ez? Denbora gutxi zeramaten prestatzen, eta nabaritu zuen zailtasunak, ez? Hain zuzen, hori, berak sortu izana dana, eta taldeak igual etzun lortu hain
emankizuna, igual, nik naukan espektatiba asebetetzen adibidez, ez? Claro, holako disko batek espektatiba oso handiak jartzen ditu, eta ere ez da erresa hori... Kontzertu hartan josun zurak, ere bai. Ja, hori izan zen, bale, Estrubelen, eta, karo, pentsa, Pontzekin hasi, dut, Estrubelen zura... Bai. Eta, bueno, ja... Han izan nintzen. Gogoan dut zuraren kontzertu horiz, ez naiz izan berezik izalea, edo... Berezik izalea baino ez duen asko entzunen nion arreta gehiagi eskaini zurari. Izan zen kontzertu... Bai, eta orduan JP Loian geratu zen pixkat, nire ustez behetik. Agian nik espektatiba handiagoa naukan hor, txunditu ninduen zurak, eta esain beste JP Loianek. Baina tira, horrek ez du batere kentzen diskaren balioa izugarria da. Eta ari gara esaten, ez orte duguna gara euskal zaleak dazagun taldekin, hiru euskal talderi buruz hitz egin dugu, baina segurazken talde honek euskeraz kantatu izan balu, izugarrizko arrakasta izango zuela leku guztietan. Aukeratu duzun hau da, talde totem horietako bat, Thin Lizzy da. Zer beste aukeratu duzu, zergatik, kontatu iguzu nazioartera egin dugun salto honetan. Bueno, hemen ere naukan zailtasun bat, ez? Zein aukeratu. Niretzako, Thin Lizzy izan da talde bat, deskubritu nuena berandu xamar. Ni heavy metala entzuten nuenean, zera. Olako taldeak alboratu pixka bat. Igual, hard rocka, esan dut The Cult entzuten nuela, eta oso zalea naiz. Baina momentuan, Thin Lizzy, ez nion, igual, aprezio haundirik ez dakit, ezo, momentuan zaude. Azkenen garaio horietan, adin horietan, eta ordia ze gertatu zitzaidan, gero lagun batek asko insistituta, belarria jarri nion, igual aukeratueten tema Wild One ez da taldearen inondikan ere ezagunena, eta batek esango luke, ez dezu zergatik hori, eta ez beste hau, seguro. Bat aukeratu behar non, eta egia da, tema honekin gertatzen zait, oraindik batzutan Wallmana, Discmana erabiltzen dut, CD-ak entzuteko kalian, eta oraindik egiten dut, igual CD bat hartu eta paseatzera jun, eta hitu. Eta gertatzen zait honekin, 8. eta berriz jarri, eta horregatik ekarriet, buruak eskatzen dialako, ez. Ez dauka beste munduko ezer, erakusten du Thin Lizzyren estiloan adierazgarria den gauza bat, bi gitarrak batera jotzeko joera hori, ez? Nola esaten diote, ingelesez badu horrek twin gitar edo gero Allman Brothersek eta hainbatek jo zuten estilo hortan, eta gero heavy metalean zabaldu zen, baina hauek asko erabili zuten eta adierazgarria da, ze polita egiten duen, oso melodikoa da bi gitarrak doinu bera jotzen batera, eta hau, nik usteet entzun erraza da, orduan, da, asko txunditzen nauen talde bat, eta sarritan entzuten dut, eta, etxean uzten didate jartzen. Claro, ni emazteari ere asko gustatzen zaio, eta, dauka, gauza asko aditzera ekartzen dizkit. Azkenean, deskurritu dugu musikatik haratago daukan, doinu erretik haratago daukan puntu hori, izan alizateko aukeratuetako lauetakoa, eta geratzen zaigun bakarra da,
gure entzulek entzutea bi gitarra horien jolasa, Hori da. fijatzea ingelesez ondo badakite letrakin komentatu ezun guzti hori, eta niri falta zaidan bakarra da, esker handiena ematea zuri, plazer bat izan da musikari buruz hitz egitea 20 minutu hauetan, eta eskerrik asko eta beste bat arte. Eskerrak zuri nik asko gozatu dut, eta nahi dezuen arte. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak, bigarren kafea. Sarri galdetzen dit, non eskutatu zaren. Pauso bat atzera, txamba hartzeko eta bila. Arratsaleko 5:21 hementxe gara, bai, zuekin badakizue gure elkarrizketa akustikoen aurretik
desagertu edo egiten garela tartetxo batean, eta Iñaki Lasaturaren eskutik entzuten ditugula hainbat musika mundukoak ez diren pertsonen musika gustuak eta musika gomendiak eta Zigor Etxebururenak bazuten bere mamia, Iñaki, etzen edonolakoa kontatu dizuna, Eta gura ez sartu behar izan dugu, mami gehiago zegoen, baina hortxe gatu dira. Eta zergatik egiten dugu hau? Ba, bueno, noski, Doñotatik Haratago podcasta oso gustoko dugulako, baina gainera behar dugulako, ez dizuegu gezurrik esango, tarte bat musikariekin soinu probak egiteko, eta gaur etorri dira emontarrak, hemen gitarra akustikoa, elektrikoa, bajua, koroa, kahotxa, eta bueno, bat tartetxo bat behar genuen hor, nire dagoeneko prest dauzkagu, eta segituan entzunga izango dituzu, Hasi horretik Goiuri Inigo, zuek gogoan dezuen nun zinaten 2016ko azaroan? Ufa, nik bai. Ni justu, bueno, azaroan ez urrian, baino junitzan bizitzera Bruselara. Iepa. Orduan azaroan egon nitzan, oraindik galduta, Bruselako kaletatik, nire etxeko bidea aurkitu nahien. Gofreak eta zerbezakin. Gofreak eta zerbeza, Nik gogoratzen ditut 2016ko data pilo bat, baina azaroan, 2016an karrera bukatu nuen. Goiuri baino 9 urte zarragoa naiz, eta batera bukatu genuen. Ze ondo Goiuri, seinale bazan. 2016an izan zen Rioko Olimpiar jokoen itzordua, eta antzi izan nintzen Berri Emaile, 2016an Richard Oliveri buruzko dokumentala estrenatu genuen, Santiago bidea egin nuen biziletaz, baina azaroan, ez da gita atxeden hartzean nengo nintzen, ze gainera urte hartan Lauroba taldearekin, Iker Laurobarekin, Charlian de Colosekin izaiz zenbat kontzertu ematea gokitu zen, azaroan, takit desagertu ingo nintzen mundutik, Beharko, atxeden hartzea. Bai, saiatu naiz Facebooken olako memori soiek aurkitzen, baina ez delortu. Ez, nik badakit nun ego zinean. Nun? Tolosako babarrun eguna ospatzen. Bai, igual. Azaroan izaten da, eta 2016an Euskal Jai barra Tolosako babarrun festa ospatu zian. Orduntarako akaso tabernetan dagoeneko ez dugu dena kontatuko. Baina zeba? Bueno, nik horrena izango nire bai nuren nintzen, Bale. Ni momentu hortan eneon Bruselan, baina Kolombian egon. Zentzian nire lehenengo eguna Kolombian, hortik ane bai galduta, zerbezakin bai, gofrerik ez. Gofrerik ez. Baina handikan gertu, Kolombian, gertu. Argentinan zeuden... Behin ozeanoa pasata dena dago gertu. Sentsazio hori izaten da. Kolombiatik gertuago zeuden Euskal Herritik, baino. Hori da. Orduan, gertu harrek balio du. Bantxe Argentinan zeuden emon taldekoak eta justu han jo zuten behaien azkeneko kontzertua. Eta gero 2017an agurra iragarri zuten, eman beharreko guztia eman da zutela zirudien, baina izue 2020-2021 bat hauek oso raruak dira, eta berri honak ere baditugu tartean behin, eta emonekoak bueltan dira, entzun dugu hor abestiren bat, bueltan dira, eta bueltan ez ezik gaur ere hementxe dazkagu bigarren kafean. Aurrekoan Aritza Luzizarekin aritu ginen horren inguruan, esan genuen nahi zaizu Aritz, bai singela atera duzue, baina gure estudiotik pasa beharko duzue hau akustikoki defendatu eta gauza gehiago kontatzea. Eta Aritza Luziza ez datorri gaur, gainera pisuzko aitzakiek zituen gaur gurekin ez izateko, baina hirutalekide baditu gurekin. Hoxe, ezagutzen ez dugunentzako, Bergarako taldea da emon, 2007an sortua, 3 urte geroago argitaratu zuten haien lehen lana Piztu Herria, eta horrez gain konfeti kolore eta asua diskoak ere plazaratu zituzten, eta 2016an Bergaran egintzen Kilometra Festako abestia ere haiek sortu zuten Demasa, ska, rock, reggae, rumba, azken finean, dantzatzeko doinuak eta ritmoak. Eta horregatikan, ongi etorri bigarren kafera, Biken, Julen eta Eneko. Txaldeon. Txaldeon iruroi. Azteko, hasi baino lehen gauzat esan nahi zuez, nik talde asko itzuli dira, eta horla, eta, arrazoi, eskursa, gauza asko ikusi ditu, baina sekula santanen un ikusi, ezkontza batetikan sortzea, talde bat itzultzea. Bueno, eskontza baten, hainbeste gauza pasatzen die, eskontzatik kanpo berez, ekintza horretatik kanpo, ez da harritzeko, imagina zenba gauza ateratzen dien, ez dakiz hor dutan. Baina, asuntoa da, kasu honetan eskontza berez data horretan esanla. Gainera zan, man. Eta hori, eskontza baten aritik datu, baina. Eta ja eskondu da, edo indikan atzeratuta dago? Oani pendiente, argitu ezagun, zein zen ezkontza?
Ezkontza da Axularari Ezmendi, gure... egia da, aritze kontatu zigun. Hoi da, ezkontzekoa zen, baina, bueno, gaur egungo egoera honengatik, atzeatu, eta oraindik ez dain. Eta, bueno, bea komentatu zigun, bueno, bere abesti, bere ezkontzan abesti pare bat, edo abestitxo batzuk jotzeko, eta bueno, horren arira juntatu ginean, eta bazkari batik genuen, eta bazkaritan nola izaten dian gauzak, eta bueno, esan genuen, venga, zergatik ez, bueltatuko geha, eta aurrea. Aizu baino meritua dauka, esango dizuet, nahi behintzat burura atozkitez, hainbat taldek denbora luzean utzita gero, bazkari batekin, afari batekin, berotu lokalera joan, eta sakabo, gehiago ez egitea, pentsatu zu, sasoia galdu dugu, hau ez da genuena, asko bidean saiakera hortan geratzen dira, eta zuek lokalera joan, eta sentsazioak aintxarrak ez ziren izan, ba? Ez, bueno, sensazio konak izan zian, baina asuntoa da zuk esan dezun bezala, pasa ditzaigun gelditzeana, baina ez guk nahi genunlako, edo behartuta izan zen. Ez ginalako esoien sentitzen, baizik eta, bueno, gaur egungo egoera honekin, bueno, pixka gelditu behar izan genuen, itzulera hau atzeratu, baina, bueno, emetxo gaude, ja indartxu berriro. Itzulera honetan nobedade batzuk ekarri dituzue. Bata singela, bestea biken bera, taldea bergaratu duzue gehiago. Zeleno, bazan bergarar, baina hortxe ja sarsi, bueno, bergararet ziren batzuk, eta gero eta bergarargo da eneko talde hau. Bai, bueno, nik zer esango, justo hemen gauzen iruretatik bat bakarra, baina, bueno, bai, haupa, bergara. Biken eskerrak eman diozu, gitarra doinua eta bergarartasuna guzti honi, emoni, nolako izan da itzulera, zuretzat pixkat ezberdina, ez? Iritsi, egokitu, eta zuzenera, baina zuzenera, emon taldeak zuen ibilbidearen ardura horrekin ere, ez? Hori da, azkenean, endala urte batzuk, nik eszenarixo azpizik ikusten eban ez du, emon taldia, fan anitzen, 2006an eta hondekan 18 urte noizkan, eta ikusten eban eszenarixo azpitzik, eta udan kainaldian aritzek egin zoztan berba, eta esan zoztan aberre bueltatzekoak ziela, eta gitarristak ezin zebala beste proiektu batzu zukalako, eta galdetu zoztan ian eban probatzia, eta hemen nago. Baina beste aipatu dugu, Andoni García Matxain saio hontan, Amaika proiekturekin ark gaztetasun puntu ematen zion emoni, baina gaur egun ez da inbeste, biken da gaur egun gaztetasun ematen dion, ez da? Bai, gaztiago gana izan, bueno. Eta ja, holtza gainera igozat, ez? Urtarrilen izan zenuten kontzertua, Bergarako seminarixoan, sarrera guztik agortu zean gaina, horreko gai esaten duela jendia gogua bazekala eta interesa, kontatu pixka bat, izan zen hori, urduritasuna zegoen hasierako lehenengo kontzertua bezala, ze muz? Bueno, lehenengo kontzertu hori izatea gaiti baino, pixkat egoera gatik. Zelako izango zen kontzertu bat, guk egiten dugun musika motakin, publikoa jesarrita, distantziak, maskarilla, pizkat hori izan, beldurra, ez? Ostras, ze gertatuko da, urtengo gara, da... Ze jasoko dugu bueltan, ez? Jendeak igual nahi dagoen man, baina igual ezin da transmitidu, osalantza hori. Baina gero, gisa esan, oso gustora. Egon ginen dana, bai. Bueno, ez da asunto, ez da gauza berdina, baina bueno, ondo da, eta bueno, gauza berriak proba bardie, eta bueno, esperientzia ezberdin bat izan zen. Egia da, badaola musika batzuk eserita ikusgarriago, ikusteko erresagoak edo egokiagoa ezekitan nitza, baina badirela eta justo zuena ez da izango egokiena eserita eta geldirik ikusteko. Claro, eska azkenen gu beti aldarrikatu izan dugu, gala talde bat balantzatzeko, festa giroako, eta, claro, derrement orkintzen zea olako situazio baten, eta zaila da, baina gure sorpresako, nik uste kontzertu hortan lortu genula publikoakin konektatzea modu berezi baten, ez? Igual zailagoa dela aire librean edo jotzen dezunen, edo kontzertu handigotan, bueno, ezakit, konexio berezioi, bueno, noski daula konexio handi bat, baina ezakit, eserita eta jendea hor zuri behi da, eta beste modu batea plantatzen dezunen kontzertua, nik uste lortu genula jendeakin konektatzea beste modu batea, eta hori oso sensazio polita da. Baina, gero ere, etzarete mugatu bakarrikan itzultzera, talde asko egiten dute itzuli, eta ordura arte sortu zituzten abestia jo, eta, bueno, biratxo bat egin, eta agur, eta urren arte. Zuek ere berritasunak ekarri dituzue, eta ez bakarrikan biken,
Ze abesti berriren bat ere sortu dezute, eta aipatu egun kontzertu horren irudiekin sortu dezute ere bideoklip bat, kasu honetan ez, aurkitu zaitut abestiarena. Oida, azkenen itzultzen garen ez, nahi genuen pixka zerbait berri eskaini ez, azkenen komentatu dezuen bezala leno, gure azkeneko diska sua, 2014 bukaerakoa da. Orduan, gero bai atera nahitula beste pare bat abesti, kilometrotakoa eta oporra bakean. Baina, ezagit, gutzako hori eta gu hobeto sentitzeko, edo, gustoa sentitzeko, edo, ezagit, nahi genuen zerbait berria eskaini eta baina abesti hau grabatu eta kaleratu dugu. Eta izan berria da bikentze, badu abestiak dantzatzeko aukera, baina kaso eserita ere dantzatu daiteken kantu horietakoa da, ez? Zutik eta eserita, iaia garai berri ontara oso egokitutakoa eta soinu aldetik ere, berriagoa eta aldaketa hori nabari zaiona, ez? Bai, kutsu elektronikoa sartu jau, aurretik erabiltzen ginen, monek erabiltzen zuen elektronika eren kantuetan. Baina, oingoan ikusten nabarmenagoa dela elektronika kutsu hori eta ikusi da kantua. Aizean presentziare hor dago, eneko, badago emon kutsua, baina, bai ez, barre egin du enekok, eserita dantzatu daiteke, badu, akaso, gure burua behartu dugulako, eserita ere dantzatzera, baina. Batzutan etzanda eta lobe, bai. Baina, azkenean, bizitza, bide bat da, bai, eta bideak, baiti dauka, evoluzio bat, gauza berria ikasten dira, garai batzu datoz, beste batzuk, badoaz, eta, aizeak gauzak ekartzen dauz, beste batzuk eraten dauz, eta evoluzio konstante bat denez, oin autokatzen da. Eta hemendik 5 urtetara, zein edak, igual, larogeiko bira bat ematen dugu, da ez dakiz sortuko, baina, Etorkizunagatik galdetuko diegu Iñaki, baina ari gara hemen kantuarekin, aurkitu zaitute gora eta bera, eta entzun genuen aurrekoan, behin baino gehiagotan gure entzulek dagoeneko entzun izan dute, baina gaur bersio akustikoan entzuteko aukera ere badaukagu, eta nik uste momentu ona dela ez, kantua entzun eta eurekin jarraitzeko. Gu bestera beti galdera egiten gaude, eta uste entzulek nahi dutena dela benetan musika entzun, eta entzun dezagun, lehenengo abestia, uste dut, gaina izango dela, aurkitu zaitut, ezta? Singela bera, ezta? Singela, primeran. Biken Julen eta eneko, zoazte, eta zuek entzuleok prest segituan euren aurkitu zaitut kantuaren bertsio akustiko hori entzuteko. Kafearen elkarrizketa akustikoetan emontarrak ditugu eta dagoeneko prest dauzkagu euren azken singela, aipatu dugun hori, aurkitu zaitut eskaintzeko. Nahi duzuenan, mutilak. Ez dut aztu izan ginena, zeruko itzarrak kontatzen, iluna barrari begira, itxasoari abezen, ondo gordea dut memorian, ikasi genuen erortzen, munduaren beste aldean, egunak argitu zuen, bilatu zaitut aspaldi umetan, gordetzen ginen tokean, aurkitu zaitut abestietan, ametsik ederrenetan. Batu dira gure bideak, hainbeste urteren ondoren, heldutu egin gara baina, zu berdin zaude, inongo mugarik ez duen, trenera igo gaitezen, altza ditzagu gure kopak, badakizu zer datorren, bilatu zaitu
dut aspaldi umetan gordetzen ginen tokean aurkitu zaitut abestietan ametxik ederrenetan Daindako bideak biharko aizean ora garamaten Daindako bideak biharko aizean ora garamaten Zaitut aspaldi umetan gordetzen ginen tokean aurkitu zaitut abestietan ametxik ederrenetan bilatu zaitut aspaldi umetan gordetzen ginen tokean aurkitu zaitut abestietan ametxik ederrenetan Aurkitu zaitut Aurkitu zaitut Aurkitu zaitut Beno, aurkitu dute, edo ala dirudi emontarrek aurkitu berreko hori ere galdetu beharko diogu, ezta? Letraren tartean ere izango dugu sarraskirako aukera, baina bitartean badatoz gure eremura, guk argia pizten dugun, hemen intimista xamar jartzen gara gure tarte akustikoetan, eta segituan berriro kokatuta izango ditugu, elkarrizketa gunean, Eneko, Julen eta Biken, eta eurekin jarraituko du Iñaki Lasak baditu eta galdera asko, goiurik ere bai, eta honik baten bat ere badokat buruan ezpentsa. Bueltan zarete irurok, eta Iñaki, zure esku berriro. Primeran, entzun berri dugu aurkitu zaitut, esan dugu dela singela, abesti berria, baina zein da zuen asmo orain? Oain modan dago esatea gauzatxoak aldatoz, diskoren bat, edo... Zein da plana? Gauzatxoak datoz. Egia esan, nahiko ez gatozola helburu jakin batekin, baina, ikusita gauza nola dauden, bai, nahiago dugu gauzak lasai hartu eta pixkana ikusi zer datorren. Orduan, uste aritze komentatu zizuela, kontzertu bat, uste gaina primizian edo. Primizi izan genuen, bai, dauna. Orduan, datorren apirian 25ean, okerrez banao, Elgetako kafeantzokian ango gea, hori izango da gure urrango geltokia, ez? Eta hortara gaude biderauta guain, ez? Ensaiatzen, eta gero hortik aurra ikusiko da. Noski gu kontzertu kemana diteu, ez? Azkeneko besti hau aurkeztu, eta besti zarrak bai jo, eta azkenean hori da gure, hori da guri elikatzen diguna, ez? Eta gero ikusiko dugu, abesti berriak, edo diskak, edo... Gauzak lasai hartze honetan ere... Zelako labia, Bai. Y todos a power, esto. Bai, hartzen da, etxean dagoela, hemen, Aizu, Eneko, ari da Julen komentatzen, Iñaki, badugu ez, itzordua eta piriako 25, eta ze garaiak ez, seguru emonek buruan badituela, batean egun berdinean, 2 eta 3 kontzertu izten ziren garaioiek, eta agenda ezin kokatu, eta orain, baditugu beste batzuk, non kontzertu bat iztea ospatu egin behar den. Bai, holan da, eta gainera, pentsa, lehenengo kontzertua, begaran izan zen, ondo herriko entzako eta hori, baina eske konfinamentu perimetrala zeuan, orduan, klaro, hori, zeuan,
Bergaratik kanpoko jende asko, gerturatu nahi izana, baina, claro, ezin, nahi eta ezin. Orduan, Belgetakoa, oin, bueno, momentuz, aukera bat da, bai, etorri izan ezin horientzako, etortzeko, eta ospatzen dugu, bai, porque, claro, bai, lehen, zu dinezuna, kontzertu bat, bi, batera, o lo que sea, o, bueno, bat, denetari, o dana dalako, eta oin, oin zer. Gure entzule finenetako bat, Jon Liz, uste dugu bergarakoa dela. Eta hortxe jarri digu ederra kuadria Tolosarrak eta bergarakuak. Nor baino, nor. Biken investigazioen barri guzu Jon Lizen inguruan, zestakigu asko berari buruz. Baina ez da bergarakoa, Ez antzolakoa da. Egia da, claro. Barkatu Jon Liz, alakoak agan hasteak sortzen dizkiguzu ezuk, eta xuri beltzak ezkarela aklaratzen. Eskerrak ezala askoita espeitea. Horako lehia duten ez. Gordatzen ez, kontzertu baten, buli, adita, bueno, utziko dugu. Esan dugu kontzertu alotxa zai dauela, Are zaiago egon daiteke, hori eiz kontatzen badu. Gozen guztera. Gero ere gauzak lasai hartze horretan, ere lagundu dezake hori, zuek 2020 hasiera horretan itzultzeko asmoa zenutenean, eta pandemia etxean sartzea eta hori sartu zenean, derrigorrez hartu hartzen duten ere lasai, eta horrek ere lagundu dula, urte horretek, poliki hori zu txikian prestatzeko etorri dena eta datorren guztia. Bota, labiaz. Ez, bai, azkenen nahi ez, egoera hola zalako, bai, hartu dugu gauzak lasaiago, eta igual erabaki prezipitatu bat hartu beharren, ez? Denboroki genuen behintzat ondo pentsatzeko, eta bueno, abestia ondo prestatzeko, eta entsaiatzeko, gero altzanen, eta bai, alde hortatik bai eskertu deula, pixkat, denbora hori gauza lasaiago iteko. Leheno mikrofonotikan kanpo ongea zuiktore horretikan hitz egiten zein da emonen estiloa, eska da, roka da, zer dauka, eta ere komentatu dugu pixkate, garai horretan, justu utzi zenutenen 2016, 2017 horretan, oso bogan zeudela ere estilo hau, zegoen esne beltza puri-puri antzegoen, hemen estatu mailan edo La Pegatina ere zegoen Euskal Herrian erasko jo dutelak, eskakeitanek ere disko bat atera zuen urte horretan, hain doinu horiek 2021 honetan jaz dira inbeste entzuten, horrek ere eragina izan dezake gauzatxo horietan, abesti berriare aipatu dugu elektronika puntu bat badula bikenek aipatu du. Nola bizi dizu estilo hori hainbeste zentzuta edo bostaxola eta kontzertuk jotzen diren jendea igual etortzen da? Be aukera. Bostaxola. Datorrena dator eta hori, lehen esan duten bezala, azkenean, boladak die. Iziak gauza batzuk egartzen da, beste batzuk eraman. 80ko hamarkadan, 90ko hamarkadan, Zutagar, Asgard, heavy metala, horrazako zeuan, gero pasau zen metalera, gero Trikibuma egon zan. Hau musika trompetero, trompetero da, emoten dago beste zeo zer datorrela, baina, claro, beste zeo zer dator, baina hori ez da, ez gaitugu kanpoan usten, danontzako dator, ez? Orduan, datorren hori, dan hori etortzen jakunez, guk be aldatu egiten gara, eta orduan sortzen duguna be, ezberdin ateratzen da. Bai, azkenen, boladak dira, ez? Bai publikoantzako eta bai gutzako, bai, ez? Azkenen gure bai, gauza ezberdinak entzuten goaz, guztok aldatzen daizkigu, eta momentu bakoitzen gustatzen zaiguna, ez dugu batzar bat egin, oin bolada guetoriko eta sortu behar dugu, sortzen da, ateratzen da, eta bosta sola. Hola, seguratzen zain nortasunakin. Baina horre bai, pena bat izan daitekena da, zuentzako musika honetako lehenu aipatu dugu xerita entzuteko aproposa etzela, eta aproposa dela udako jai giro hietako, herrietako jaietarako, eta urtean komplikatu gongo dela, hori udako jai giroietan emon entzunalizatea, batez ere udako jai giro hori ez delako gongo. Baina danontzako. Hori danontzako. Ez dugu biziko ez, beste talde batzik. Hori seguro. Bai, faltan botako da, eta asko. Bueno, ja, botasan, eta ja luzetxo samar izaten da biliago, Eta oingo uda, ez da, kese gertako da, baina, bueno, zer egotekotan, suave.
Laizter entzungo dugu zuen bigarren kantua, baina galetu behar dizuegu aurkitu zaitut honen, hoste prozesuari buruz, ekoizpenari buruz, Julen egokitu zaizu, aipatu duzu Elena Axular Arizmendi, Ame Estudiotako jaunda jabe, ez ditut itxeko lanak egin, suposatu dut arekin grabatu duzuela singilala ez? Bai. Eta hortik galdera, nabari da, Axularren eskuare, ez dakit elektronika horietan zeinek hartu den ardura, baina arke garai batetik, naixanen garaitik, bazuen alako, ez dakit, amodio harreman berezi batez elektronikarekin. Eta aurretik. DJ Axular. DJ Axular, bai. Izen bazokan, o DJ Axular. DJ Axular. Mundiak ezaguna, DJ Axular bezala. Egia da, eta hor uztartzen lan hortan, ez dakit hemen ere beak izan duen esku hartzea, edo taldekiden artean landu dituzuen elektronikak edo. Egia esan, elektronikan asuntua nahiko etxetik eman deun zerbait izan da gehien bat, gehien bat ekaitzetani, ibiltzen geha hola jolasten soinu hauekin eta gustatzen zaigu. Eta, bai, ia dena, bai, etxetik eman dugu, gero noski, bai, Axularrekin, komentatzen dugu, igual hau ez, edo bai, edo, eta beak beti aportatzen du horrez. Baina... Akordatzen nabil, lehenengo diskoan, bigarren diskoan, konfetikolo diskan, eizun edo, hor, gitarra entzuten da, pam, eta atzetik, Axularrek ekarri zeban, vinilo bat, toka disko esakin eta atzetik fonduan, ez da asko entzuten, baina hau kriston ritmo bakaleta bat, sartu da, ez da, hola, nabaritzen ez da lehenengo plano baten, baina bai, kasu honetan etxetik, baina, gero bere eskua beti horregoten da, Eta gero kontzertuan jartzen dugu, bai, zenote. Konfeti kolore disko ipatu dute, eta jakin badaki gogor joko duten bigarren kantoa konfeti kolore dela. Iñaki, akaso bigarren kanto entzungo dugu, edo baduzu beste galderaren bat egin beharrekoa kantuaren horretik? Entzun dezagun, eta gero ikusiko dugu. Eta gero ikusiko zer galdetzen digun. Guazen musika entzutea. Hori da. Ea bigarren kantua nola prestatu duzen. Ze singela beti ikartzen da fin prestatuta, baina hori bigarren ikasia. Badoaz Baemoneko hirukotea gure set akustikora bidean. Bigarren kafearen gune akustikoan prest dira dagoeneko Julen Eneko eta Biken, eta konfeti kolore kantua eskeniko digute nahi dutenean. Oraindik ametxetan ezin hobea izango da. Para-pa-para-pam, pam-pam, para-pa-pa-para-pam, Oetik geiki eta oraindik ametxetan ezin hobea izango da. Baperezko mundu bat datorkit gaur burura, egunkarizko egazkina. Neska urdina, astronauta kuadrilla, utzein eta airera. Para-pa-para-pa, munduan zehar bira, durreratze garbia, goazen hau marrastera. Eiei, gurbiak dituzten mozkora juak, eiei, unak argitzeko dauden musuak, eiei, baina zu, baina entzun, eiei, berritasuna jainko den lekuan, eiei, gozerik gabeko nugarren munduan, eiei, baina entzun, amestu bazke, sentitzeko hobe, konfeti koloren,
Amezu azke sentitzeko be konfeti kolore para para pa pa para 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 pa pa para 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 pa para pam pam para para pa pa para pa para para pa para pa para pa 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 para pa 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 para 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 pa para pa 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 para pa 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 para Parra eta guztiari gara hemen, zekaletik pasazeizkigu bizilagunak edo herritarrak. Bai, eta begira geratu da pospozik, eta horrelako pozare ematen dioguk herri honi, zer dan. Badatoz, emontarrak gure elkarrizketa gunera, eta segituan izango dugu, azken txampan murgiltzeko aukera, sarraskitxoare prestatu dugu eurentzat, eta hori bakarrik ez, oraindik azken galderarik ere bururatuko zaigun oski, aprobetxatuko dugu, baliatuko dugu gurean ditugula, Eneko Julen eta Biken, dagoeneko eserita dira, eta sarraski azkar-azkar zer den azalduko dizuegu, nogor sarraski berezia prestatu dugu Juri gainera. Bai, bueno, eski bakizu gertatzen zaiten nahi emontaldeakin? Dauketela segulako pikea. Ui. Ze. Ojo, cuidado. Eskerrak esan dezun, kontzertu akustikoaren bigarren kantu eta gero, bestela azkoitea dazpeitiako jai bezala fasako zaizu. Ni noizbait kontatu izan dut begiralea nintzen. Aixiali talde bateko begiralea. Eta kanpamendu guztietan, udaleko guztietan, jolaste genuen behintzat gau bela batean, furor jolasera. Esaten dizutela, abestiekin erlazionatutako jolas bada, eta esaten dizute hitz bat, eta hitz horrekin, abestiak, itxasoa eta taldeka, eta hitz bat zan kolore. Eta nire taldeak abestuzun oraintxe entzun berri dugun abesti hau. Eta esan ziguten, bale, baina jarraitu. Ze, jokontan gertatzen dena da, zuk esatezula, ai, bai, bazeon baten... Eta zuk gintzen un, para-pam-param! Eta nikin un para-pam-param-pam! Eta esan zioten, ez du balio, ez dakizu letratan iskola da! Barkatu, momentu hontan, momentua, audioa bialduko dio zure begiralekide izan ziren aiei, emontarrak hemen ditugu, zuek furoreko leia ura baleko... Join! Lasi, grabatuta dago, baina tira ez baliatu. Zuzenean. Zuzenean. A ver. Zuk aipatu. Ez. Bueno, begirale zareten horiek, Goiuri ez eizarandiak, furorko gau hartan, gobela hartan, emonen kantu honekin, konfeti kolorerekin, para, egin zuenean, irabazi behar zuen bai, ala ez, emontarrak erantzuna. Bai, eta gaia zela, mini punto. Goiuri taldearen zut. Bueno, Biken oso gazta da, ez dakiz erdan furor. Gero aipatuko dizugu, azken 6 minuto dauzkabota, eta Goiuri, dauzkagu azken galderak egiteko, ez? Karo, nik banekin nola azkar-azkarri liber genula, gaurko sarraskia desberdina izango da. Normalean, sarraskia deitzen diogu tarte honi, gugartzen ditugu abestietako letrak eta hoiei buruzko galderak egiten ditugu. Baina gaur zandet, ez zola ronda eskar bat egin nahi dut. Disko beharrean single aurkezten ari ginen horrekin, laburragoa egin dugu. Bai, orduan, nik hartu eta aurkitu zaitut abestia, 3 esaldi aukeratu ditut, eta orduan hemen galderak datoz. Lehenengo esaldia da. Ez dut aztu izan ginena zeruko izarra kontatzen, iluna barrari begira itxasari abesten. Esan behar didazue? Zuen ondartza gustokoena bakoitzak. Mundukoa. Azkar. Biken, nazi. Lagakua. Zaila, azkar, ez que naiz oso ondartza zale, baina... Laida, jazta. Ni zarautzeko esango dut. Vale. Jazta, laida. Vale. Perfecto, vale. Urrengoa, bilatu zaitut aspaldi umetan gordetzen ginen tokian. Zuen umetako
oroitzapenetako leku bat aipatu behar dira baita, azkar. Hasi. Nere oporretako tokixa, La Mella del Mar. Oh. Non dago hori? Tarragonan. Tarragonan. Nire bai, joan ja esan dezula oporretako zeak. Kalpe Alicanten, txikitan juten itzan beti pioa. Zuri Tarragonak pegatzen zizun gehiago, baina. Ja, bueno, gertu. Ai. Ete hau. Ete hau. Ez gertatu zitzaizun. Leku bat. Un momentan gordetzen ginen tokien. Amaman etxean, bitu, pintzen naban koltxoneta bat, esko palo batekin nolan sofan gainen, eta bere gainean ez zuten nintzen. Eta bestia pobre egitza zeban da, ostia, za jauziko ez da da. Eso, mama, ez, genero nahi. Eta azkenekoa, inongo helmugarik ez duen trenera igo gaitezen. Orain, ezin dugun bidaiatu, banik bidaiatzeko gogo gehiago dauzkat, orduan, hartuko bazenute tren bat edo nora izango litzateke? Ni klaro dukat, Berlinera. Balio du tren gabe. Bai. Ni Islandiara. Wow. Ni Kolombiara. Guazen? Badakizuen ni nora joango nintzateken? Nora? Badaku artera. Gara Xulala Arizmendigora eta Xulala Arizmendibera eta haren ezkontzak ekarri zituen bueltan emontarrak eta iruditu zait haren kantu kutxunenetako bat gure saioa amaitzeko ekartzea. Zenbat geratzen da, zenbat denborako hau? 3 minutu, 3 minutu, bale, ez. Da animo pizkate aritze imateko, ezin izan dela torri, horre aita dauka pizkate kilikolo, eta animo bioi, eta bueno. Gaur itzein dugu berarekin, aitari izurrite delakonek kolpea eman bai, baina arriskutik kanpo edo, ez? Esan dezakegu. Ez da bila larritu, baina larritasunaren barruan, indar pizkat eta animo bizentzako. Besarka da handi bat hemen alustiza da atar bikote horrentzat, eta eskerrik onena emontarrei, gurera hurbiltzeagatik, zuk Julen ez duzu bidea luzea. Baina berdin eskertzen dizuegu, eta kakapila datozen kontzertu horietan, aipatu dugu apirilaren 25 izango dela Joan Zait. Elgetako kontzertu hori, baina espero dugu gehiago ere etorriko direla eta akaso ez garai batean bezala, golpetik hiru isteko, baina gehiago izango direla eta ospatuko ditugula. Beraz, gozatu uda berri eta udara hau eta gu jarraituko dugu zuen musikarekin ere gure saioa goraitzen. Eskerrik asko. Goiuri, zupozik, ze aspaldiko gatazka emozional kuadrillistiko lagun arteko bat argitu duzu. Bueno, argitu dut, baina ez didate ontzat eman oraindik, Gauza bat, tragoak 6 ontzat. Hori da, zin da, saria? Zu A2, ez inaki? Bi A2. Emontarrak A2. Bai, gainera 6 da, araudiak zaten dago. 6. Justo, mira. Eta zuei entzulioi 59 egituk eta gurtu behar dugu bihar izango gara zuekin hemen arratsaldeko 4:00 aurrera, plazer baduzue, bigarren kafea gu zerbituko dugu. Izan ondo guztioi, aio! Keep calm and bigarren kafea.